komandanteak eta tripulazio osoak ongi etorria ematen dizuete eta bereziki hainbeste urteren ondoren berriro etxera datozen herrimin maite antolamendukoei. Hau izorratzea. Barka jauna, zeo zer behar duzu? Ez, bai. Trago bat behar dut. Nahi? Ez, eskerrik asko jauna. Kontuz jaisterakoan. Hola, hemen nago. Eskerrik asko etortzeagatik. Ez duzu trago bat nahiko noski. Ulertzen dut, zeure lanean ari zara. Herrimin maitekoa zara? Ez daukaztu nortasun txartelik? Nortasun txartelik? Ez dakarkit. Badakik nire ganako ardura ez duzula pertsonala, baina dena dela eskerrik asko. Hain gaizki sentitzen zara, ongi etorririk gabe. Izan ere, rezibitzera joan da ezagutu nuen aitanik. Aita santuaren moduan. Hau izorratzea.
Ez dago bigarren akturik indianoen bizitzan. Aingurarik ez. Loturarik ez. Bazterrik gabeko itxasora buruz. Badakit beste balioko monedak badirela. Eta badakit alferrik argituko dutela faroek. Ez zazula SOS-erik espero bihotzetik. Bihotzera. Bihotzetik bihotzera. Orduan ez zatu safarira? Urrundik bakarrik. Orain etorri nahi ezpa duzu zatoz beranduago. Dira ederrak, Betiko mugileak. lekuetan ibiliko gara. Kotxea utziko dizut. Aingurarik ez. Hizketan ari Loturarik naiz. Ez. Eta gainera, Gabeko ez dut uste, inork lotzen itxasora zaitunik. buruz. Badakit beste balioko monedak badirela. Banoa, koro. Baina dei egizu. Egidazu dei. Izebergak ere mugitzen dira. Egidazu dei itxasonen ondoraino. Uinak bezala zuntzitua. Altxako naiz. Eskerrik asko. Mil esker gelditzeagatik.
gertatzen da? Istripu bat. Taxiak. Gurutze gorrira eramango zaitut. Ez da preciso. Baina... Urbilduko baninduzu. Helbide honetara, horrera. Zirkuluan dagoen ontara. Venga. Igo. Vale. Nor da? Koro. Koro, Pedro naiz. Zein Pedro? Pedro Sansinenea. Koro! Koro, ireki! Koro! Ireki mesedez! Koro! Gaur heldu naiz. Hotel Nizanago. Emakume guztia berdina direla, pixka bat beranduztea nahikoa dute. Baina bat dira 20 urte atera nintzela. Zaborra jaistera. Mexikora. Me tomaría una buena sopa de médula ahora. Hori zaila. Baina behar bada utzi digute zoza. Guazen. Zu nola arraio heldu zinen Mexikora? Abioi ez. Ez, benetan. Zer zinen? Exiliatua, migrantea, pelotaria, ala zer? Itoa. Ito larri existentziala. Horixe da imigrazioeko izan niena. Baina ez zidaten sinistu. Ez zidan inork sinistu. Ni sinesten diat. Nire berdina gertatzen zaidak. Bueno, importantena da itzuli naizela. Ara bestea. Importantea norentzat? Noski, importantea da zu bultatzea guri gelditzeko esateko. Mundu guztia daka bultatzeko eskubidea. Eta hankaitekoa. Baina gutxienez aprobetxazazu bideia zozer ekartzeko. Ordainzazue zerbait. Zenbat zordia taxiatxo. Ez errez. Hemen ambulantziak doain dira 3. adineko entzat. Jubila bartaldea. Artaburua. Konoko titularra ekarriko. Istilu latzak Bilbo. Protestaluziak 2 errefuxiatu Espainiak. Jakin behar zenuke. Hemen aski diagu gerra batekin.
Jarri zure telefonoa. Baliteke bihar. Barkamena eskatzea. Kepa. Onkitu egin zure poemak. Zer egin duzu hor? Jubilatu alena. Eta hemen gelditzeko ez da behar korajerik ala? Alde egiteko bakarrik, Zertan ibili ote zara? Zaborra jaistera joan naiz. Baina ez Mexikoraino. Gelditzen ba naiz, gelditzeko. Itxain. Kepa. Itxain. Nor da? Koro! Hau poza, Koro! Bai. Ze, zarata? Ez. Paper batzuk ari nintzen irakurtzen. Txingadera horiek badakizu. Ze, behan zaudela? Aizu ba, oraintxe bertanoa. Bai, eta barkatu bartekoa. Esplikatuko dizut. Bai, banoa. Zeo zer hartu nahi duzu? Nik ur mineral hartu dut. Aspaldi hontan gutxiago edaten dut. Ni gauza esateko atarri naiz bakarrik. Ekartzazu ur mineral bat, mesedez. Gasarekin. Lehenengo, naizela guztuz etorri. Eta ez dizu dela telegramarik eta zer jarri. Nire amaren gauza dira denak. Bigarrengo, hemen ez dela gauez, interfonarekin jolasian ibiltzen. Nahiko alarma baditugu lehendik ere Paula eta ni bezala gaudenok. Nola dago, Paula? Bisita dezaket. Nire ama amorratua dabil, Paula nola edo ala kalera ateratzeko. Nire amak uste duzuk laguntzen ezakela. To. 20 urte badira ikusi gabe eta. Bere bizi osoa. Baina nik zer egin dezaket. Ez dijo hortik. Nire amak nahi duena da reinserta dezatela. Behartua baldin badare. Horretarako zuk zure lagun zaharrekin hitz egitea. Orduko gorriak. Gobernuan daude denak. Zean dauzkagun gobernuetako batean. Batzutan, pentsatzen dute zote zen hobea, zuk egintzeko dena. Ibiliko gara pixka bat. Umetan bezala. Paseatzeko horean euka.